esan dizuet hasieran ez oso zaila egiten zaiola ni buru bati buruz hitz egitea da dena hor dagoelako nire ustez da ez baldin badu jarri bezki dut. Baina esan nahiko nukenaren berri oso ondo jasotzen duela hori bitze zait azalak berak, ez? Lander Garoren lana da, Hendaiako hondartzan dago egindan argazki hori, asko gustatzen zait, oso pozik gelditu naiz azalarekin, eta hasieratik nahiko argi geneukan hori izango zela kontzeptua, azalaren kontzeptua hori izango zela, oso ondo jakin gabe zergatik, horrela eto izan torritzean irudi bat izan zen, behar ikusi nuen hori ba, horrek ongi jasotzen zuela, ez, kontatu nahi nuenaren berri. Eta nola ere gauzak ez, ba, aurkezpen honi bueltaka, ari nintzela, ba, konturatu naiz, justu, ba, hemen daudela esan nahiko nituzkeen guztiak, ez da, ba, naturaren erdian, ez, giza aletxo bat, hankaz gora, importantea iruditzen zain. Ez dakik oso ondo zergatik, arroztasuna ere horre horretik, ez dakik oso ondo zertarako, jolasten izan daiteke, baina hankekin ere hitz egiten du burua, urazpian dauka eta gorputzak hartzen du presentzia gehiago. Ez egitea superatzen du, baina Jose Miguel Barandiaren esaldi bat. Poesian, bai. Eta asko gustatzen zaidan esaldi bat da, gainera, eta dio. Gutxi gora bera ez. Kultura edo zibilizazio bati buruz jarduteko lehenago kultura edo zibilizazio hori bizi egin behar da, edo galdera bat egiten dut. Noiz ikasiko dugu lehen da bizi oinekin pentsatzen eta gero buruarekin. Bostut horrek ere oso ondo jasotzen duela bituma honek berriz, ni saiatu naiz, beretan saiatu ba, bituma hau lehen da bizi oinekin idazten eta gero buruarekin.